Greba sindikatua erabaki du langileen kezka eta ezin jasako egoera kaleratzea. Ba bueno, luzatzen ari da asko pandemiaren egoera. Egon gara bi urte, iaia bi urte, ba, langile guztiok ardura handiaz eta ahalegin handiaz ere. Eta bueno, uste dugu gauzak edo egoerak gero eta okerragoa da, ba, langileen eskubideak ere murrizten ari dira.